Kaixo, eta ongi etorriak berriro ere Euskal Herria Bildu eta GUNGL Europar taldeak antolatu ditugun klima politiken inguruko nazioarteko jardunaldi hauetara. Oraingoa, hasiera emango digun saioa, 3. saioa da, goizean beste 2 saio izan ditugu, eta esan beharrean gaude, beste aldean zaudeten hori eskerrak eman behar dizkitzuegula, egindako ekarpenengatik, galderengatik, eta zuen presentzia masiboarengatik, 100.000 pertsona baino gehiago egon direla konektatuak goizean esan berri didate teknika lanetan ari direnak, beraz, ikusia dago, ageri gertatzen da, gaiak interesa handia piztu duela, ezta. 3. saio honetan, itun berdei begira jarriko gara, Green New Deal, edo honen inguruko eztabaida, ezta. Panelaren izena itun berdeak irtenbidearen hasiera edo itxaropen faltsuak izango da. Eta horretarako 3 hizlari, 3 ponente gonbidatuak izango ditugu. Alde batetik Emilio Santiago Muño izango dugu, bestalde Luis González Reyes, eta baita ere Finlandiatik konektatuko den Silvia Modig ere. Beraiek denak telematikoki egingo dute beraien ekarpena, baina hemen ez nago bakarrik, eta nirekin dago Iraitz Agirre ere. Iraitz Agirre genero berdintasun aholkularia da, baina gaurkoan, saio hau aurrera eramateko, bere lana hemen errelatoria lan bat egitea izango da, eta berak nolabait ere, gaur jasoko denaren, esango denaren laburpen bat idea nagusiekin jasoko da, eta honek eztabaidari bide emango dio. Eztabaidan kontutan izan, guztiok parte hartzeko aukera izango duzuela, hor azaltzen zaizuen txataren bitartez, eta guk hizlariei emango dizkiogu, jarriko dizkiogu aurrez aurre zuek bidalitako galderak. Hori da asmoa eta itun berdeen inguruko eztabaida mamitsu hau laister aurkeztuko dugu, baina goizean esan dugun moduan, aurretik bazegoen panel bat, 2. panela izan dena, bere izena zen klimatik haratago ez egonkortasun orokorra eta zibilizazio krisia, eta goizean 4 ponente zeuden deituak, baina egia da, 4 horietatik bat Nick Buxton, azkenean arratsaldean bere parte hartzea, arratsaldera ekartzea erabaki genuela, eta ordutegi arrazoi batengatik, ez da besterik, berak Kaliforniatik egingo du bere konexioa, eta berarentzako goizez konektatzea etzen jasangarria, eta beraz, berarekin hasiko gara, nolabait ere aurreko eztabaidari amaiera emateko, eta gero berriro ere jarraituko dugu itun berdeen eztabaidarekin, noski nik ere gonbidatuko dugu eztabaida horretara. Nick Buxton, diodan bezala, TNI, Transnational Instituteko erakundeko komunikazio aholkularia da, eta bertan urtero koordinatzen du boterearen egoerari buruzko txostena. Bere espezializazio esparruen artean ditugu klima aldaketa, militarizazioa eta justizia ekonomikoa, eta gai hauen inguruan idatzi asko argitaratu ditu. Nick Buxtonek duela asko ez ere koeditatu du liburu garrantzitsu bat, Cambio Climático S.A. izena duena, botere militarrak eta botere korporatiboak gai hau nola ikusten duen edo gai hau nola aurre egiten dion, ezta? Berak, bere ponentziaren izenburua, segurtasuna norentzat izena du, korporazioen eta militarren perspektiba ezegonkortasun garaietan. Eta honekin, asko gehiago esan gabe, zuri ematen dizugu hitza, Nik, arratsaldean. Arratsaldeon. Eskerrik asko gonbidapenagatik. Eskerrik asko horren konferentzia garrantzitsuan parte hartzera gonbidatu nautelako. Asko pozten hau, alderdi batek, debatearen erdigunera eramatea krisi klimatikoa. Eta niretzat garrantzitsua da aztertzea zein den krisi hauen egiturazko kausak. Beraz, nire errespetu osoa eta nire eskerrona horrelako konferentzia antolatu duzuelako irtenbide pragmatiko eta bidezkoak aukeratzeko.
moderatzaileak esan duen bezala, Kalifornian nagoenez gero ezin izan ditut gainerako hizlari bikainak entzun nire panelean, eta barkatuko didazue errepikatu egiten baldin badut besteek esandako zerbait. Nik orain aurkeztu nahi dudana da alde batetik laburpen bat egingo dut ikusteko enpresa transnazionalak eta militarismoak zer egiten duten aldaketa klimatikoaren aurrean, baita ere ze garrantzia duten haien planak, bere partido alderdi progresistei begira besteak beste, eta hiru ze erronka planteatzen diguten bere praktikak eta politikak. Azken urteetan, azken egunetan, Josefei buruzko berri oso traumatikoak entzun dira, 6 hilabeteko haurtxo bat Mediterraneo itsasoan hiltzena duela gutxi, Mediterraneoan Espainiatik gertu, txostenen arabera 100 hildako baino gehiago egon ziren egun bakarrean. Eta okerrena da, Europar Batasunak ez duela erantzun, ez diola krisi humanitario honi erantzun, baizik eta etengabe aktiboki blokeatu egiten ari dela bizitza salbatu nahi dituztenak. Erreskate bat egin zuen Open Arms, eta Italian esate baterako beti daude blokeatuta hainbat laguntza humanitario. Badakigu, aurten 825 hildako egon direla Mediterraneoko itsasoan, eta estatistika hau izebergaren punta da, ze egia esan askoz ere gehiago hiltzen dira inolako berririk eman gabe, inolako zaintzarik gabe. Niretzako ikaragarria da heriotza politika hauek nola normalizatu diren oso erresistentzia gutxirekin. Baina nik Josefen berria entzun nuenean, gogoratu zitzaidan 2009an irakurri nuen txosten bat, eta analista talde batek idatzi zuena Pentagonoan, eta honela zioen, eta errepikatu egingo dut aipu gisa. Lehendabizi milaka, gero milioika, gero 100 milaka pertsona gosetu bere bidaiekin inbaditu egiten dute Europar Batasuna, eta Europar Batasuna ahalegindu egiten da murru handien atzean eskutatzen eta blokea handien eskutatzen. Hau da, kontentzio estrategia garbi bat, eta moralki guztiz defenditu ezin dena eta asaldura ikaragarria ekarriko duena eta barne pobretzea, baina baita ere hartuko da bizi iraupen auzi gisa. Pentagonoko analista horiek, esan dudan bezala 2009an idatzi zuten predikzio bat, hau da, hondamen baten predikzio bat egin zuten. Eta aldaketa klimatikoaren inpaktuekin batera, hau da, mende honen amaiera baino lehen ze gertatu zitekeen, baina ikusten duguna da 10 urte geroago hori benetan ikusten dugu gertatzen ari dela, gure begien aurrean gertatzen ari da jadanik. Eta hildakoen aldeko aldarria oraindik ere ez da existitzen. Ni hasi nintzen militarren estrategiak eta enpresa transnazionalen estrategiak aztertzen 2009 urtean. Eta aurre horretan goi bilera bat egin zen aldaketa klimatikoaren inguruan Kopenhagen. Goi bilera horretan Boliviako gobernu taldean lan egin nuen, eta oso begibistakoa zen, naiz eta diskursu oso onberak egin, herrialde boteretsuenen ordezkari gehienak ahalegin gehienak egiten ari ziren saiesteko edozein hitzarmen edozein konpromiso edo krisiare aurre egiteko gogorik, guk behar dugun gogorekin. Eta lider horiek aldie berean ez zuten zientzia ukatzen, hau da, ondorio larriak aurreziten zituztenak, hau da, zer ari ziren esaten benetan prest egoteko aldaketa klimatikoaren inpaktuen aurrean. Beraz, horrela hasi nintzen transnazionalen eta militarren estrategiak aztertzen ikerketa talde batekin batera. Eta 2009tik aurrera ikusi duguna izan da segurtasun estrategia izugarriak egin dituztela gobernu boteretsuek, bereziki Obamaren gobernuak, baina baita ere Europar Batasunean 2008an eta berriki 2016 urtean hartu duten segurtasun estrategiarekin. Alemaniak bere armadarekin 2016 urtean, Australia ere 2016 urtean, eta berriki Finlandia 2018 urtean.
Bien bitartean, enpresa internazionalak ere planek egiten ari ziren. Shell, esate baterako, petrolera handi hori, plangintza talde oso bat duena, urtero egiten dituzte, aurrezaten dituzte, etorkizuneko agertokian. 2008an Shellek txosten bat atera zuen, Blueprint zuen izena, Scramble, itzuli diteke planak edo gatazka gisa. Eta txostenak aurre esaten zuen, gatazkak egongo zirela, krisi sozialak egongo zirela eta ingurumen arlokoak ere, bai. Beste hainbat enpresa ere plangintzak egiten ari dira horrelako etorkizun batentzat, hau da, oharrak abisua jasotzen dituzte, adibidez Deloitte eta McKinsey bezalako auditoretza enpresatek jakiteko nola prestatu behar duten etorkizuneko inpaktuen aurrean, aldaketa klimatikoak ekarriko dituen horietan. Beraz, haien erantzuna da, enpresak ematen duten erantzuna, eta militarrek ematen duten erantzuna aldaketa klimatikoaren aurrean aztertu beharra dago. Niretzat arazoa ez da asmoa, baizik eta ze planteatzen duten konponbide gisa aldaketa klimatikoaren aurrean. Eta bi kasuetan ikusten duguna da, krisi klimatikoa ikusten dutela segurtasun auzi gisa. Armadentzat aldaket klimatikoaren arriskua batez ere da ze arrisku sor dezakeen beren borroka egiteko gaitasun horretan. Esate baterako estatu batuek 1774 base militar dituzte mundutako kostaldeetan. Eta base militar hauek oso zaurgarriak dira itsasoaren gorakadaren aurrean, aldaketa klimatikoak ere egiten dituenak. Eta militarrak ere hitz egiten dute aldaketa klimatikoaz, mehatxuen biderkatzaile gisa. Esan ez aldaketa klimatikoak eragin dezaketela ez egonkortasuna herrialde pobreetan, eta horrek gatazkak eragin dezaketela, eta azkenean gatazka horiek azkenean eragina izan leketela herrialde aberatsen segurtasun egituretan. Eta enpresa transnazionaletan lehentasuna da bere irabazien segurtasuna. Hau da, haiek egindako azterlanetan ikusten da ze arriskuak izan dezaketen beren operazioetan, baita ere ze arrisku bere merkatuetan, eta baita ere beren ospeetan. Baina ez diote eraso egiten benetan aldaketa klimatikoaren auziari. Beste enpresa batzuk irabaziak atera nahi dituzte aldaketa klimatikotik. Kalifornia, ni orain hor hemen bizi naiz, badago zuhiltzaile pribatuen industria handi bat, eta eskaini egiten dute babesa basoen suteen aurrean. Texasen ere hemendik gertu badago multimilionario bat, Timon Pickens milioiak gastatu dituena, eta ez da bakarrik milioika dolar gastatu ditu uraren eskubideak erosteko eta etorkizuneko eskasiaz baliatzeko, ze hor orduan ura salduko lukeen oso prezio altuetan. Beraz, bi indarretan ikusten dugu, militarren eta transnazionaletan ikusten dugu, nahi bat dutela sistema den bezala egonkortzeko. Transnazionalak etengabe handitu egin nahi dituzte beren irabaziak eta etekina naiz eta horrek kaosa eta suntxiketa ekarri planetan. Eta militarrek beren estrategitan hitz egiten dute mugak, aberatsen mugak babestu egin behar dituztela, baita ere hornikuntza kateak nahi dituzte babestu eta fuerteak diren ekonomiak. Beraz, hau da elkartasunaren paradigma bat, azken batean sendotu egin nahi dute dagoena, gauzak jarraitu dezela dagoen bezala, segurtasuna izan dezatela, segurtasuna dutenak jadanik. Prozesu horretan ezkutatu egiten dute papera duten aldaketa klimatikoaren duten erantzunkizun horretan. Badakigu 90 enpresa petroleroak beren gasen erenaren beraiek dira hoien errudunak, eta Pentagonoak da negutegi efektuko gasen erantzulea gehien bat herrialde honetan, eta badakigu transnazionalak daudela sistema kapitalistaren erdigunean, beti ari direla zabaltzeko, erauzketa egiteko, handitzeko, baliabideak lortu nahi dituzte, baiela bai, kostuak murriztu nahi dituzte, eta ingurumena babestu gabe. Eta kontsumo mugagabe bat sortzeko hori da krisi klimatikoaren arrazoi nagusietako bat. Eta armadak, bereziki Pentagonoan, zabaltzen ari dira mundu osoan zehor sistema honi eusteko eta indarkeria mekanismoak erabiltzen dituzte horretarako beharrezkoa izan ez gero. Niretzat adibide adierazgarriena da
aberatsen segurtasun sistemetan. Orain ikusten da aldaketa klimatikoak nola egiten duen mugetan Estatu Batuetan, Australian eta Estatu Batuetan, migrazio fenomenoa ikusten da segurtasun arazo gisa eta erantzun militarizatu bat eskatzen duena. Harrezkero ikusi dugu izugarri handitu direla aurrekontuak mugak militarizatzeko. Europan Frontexerako aurrekontua, muga kontrolatzeko agentzia, 6 milioitik hasi zen 2005ean, 333.000 eurora 2019 urtean. Eta planak daude 5 aldiz gehiago handitzeko datozen urteetan. Eta horren guztiaren atzetik badago industria oso bat, ez bakarrik irabaziak ateratzen dituztenak aurrekontu horietatik, baizik eta baita ere eragin egiten duena gorabera guztietan, etengabe militarizazio dinamika bat jardunean egon dadin. Nire organizazioan, gu ikertzaile talde bat gara, eta aurkitu genuen kontatu gehienak irabazten dituzten enpresak, mugak Thales, Leonardo, Airbus horiek dira enpresa nagusiak, kasu gehienetan enpresa horiek berak dira armak saltzen ari zaizkienak ekialde hurbilean edo Afrika iparraldean, eta non hortik etortzen diran pertsona migratzaile gehienak. Beraz, arma saltzen ari dira desengortasuna eta gatazka sortzeko erbesteratuak ematen dituztenak ondorioz. Eta berriz ere, lukratzen ari dira, irabaziak ateratzen ari dira, sistema militarizatuak erabiliz beren irabaziak egiteko. Hau da, transnazionalen segurtasuna eta herrialde aberatsak askotan prozesu baten mende egoten dira, baina beste batzuen segurtasunaren kontutan. Hau da, segurtasuna beste batzuen, bere segurtasuna beste batzuen segurtasun faltarekin lotzen da. Eta beraz, bidegabetasun bat eta injustizia sortzen da krisi klimatikoaren aurrean. Hau da, erantzunkizun gutxiena dutenak krisi klimatiko horietan, horiek dira gehien sufritzen ari direnak, inpaktu gehien sufritzen dituztenak. Eta gaur egun, segurtasun estrategiekin askoz ere zaurgarriagoak dira, kalteberagoak dira. Eta hartzen dituzte mehatxu bat baliz bezala. Niretzat hirukoitza da injustizia. Josefen kasuan, hasieran aipatu dudana, Josef 6 hilabeteko haurtxo bazen, bere amarekin etorri zen Gineatik, Afrikako mendebaldetik, ez dakit zergatik erabaki zuen bere amak erabaki hori, ez dakit zergatik erabaki zuen bidaia egitea, baina badakigu aldaketa klimatikoarekin guztiz lotuta daudela gauzak, temperatura igo egiten da eta euriak gutxitu egiten da, mendian bizi baziren, edo nekazariak baziren beren etxetatik alde inbertsko zuten ihes egiteko, baina gure mugetara iritsi zirenean ezin zuten itsasoa segurtasunez zeharkatu. Hau da, itsasontzi bakarrak erabiltzen direnak, da armadak erabiltzen ditunak gero erbesteratuek bene herrialtera itzultzeko. Josef haurtxoa beraz arrisku gisa hartzen da gure segurtasunean eta ondorioz hil egin zen itsasoan. Eta oso kezkatuta nago, ze horrelako kasuak ikusiko ditugu etengabe krisi klimatiko honen ondorioz. Beraz, amaitu nahi dut, esanez zer egin dezakegun segurtasun politika hauen aurka, eta nola defenditu dezakegun gure humanitatea eta gure elkartasuna krisi klimatiko honen erdian, eta baita ere ukitu nahi nuke edo zubi bat eraiki nahi nuke ondoren datorren panelarekin, hitzarmen berdeekin aurrean, itun berdeekin aurrean, 3 estrategia proposatu nahi ditut. Lehenik eta behin ezin ditugu egokitzapen politikak boteretsuen esku utzi. Ambientalista askok beti esaten dute nola arindu behar dugun aldaketa klimatikoa, baina ez dute esaten inoiz nola egokitu behar dugun. Hau da, pentsatu behar dugu nola egokitu behar dugun gure buru aldaketa klimatikoaren aurrean, eta segurtatu benetako azpiegiturak politikoak eta eraikitzen ari garela kalte berenak babesteko. Ez bakarrik gure herrialdetan baizik eta baita mundu osoan ere bai. Eta bigarren gaia da, ezin ditugu enpresa transnazionalak bere kaxa utzi eta militarrak botere berberarekin utzi, beren kaxa jokatzen, eta beraiek kontrolatzeko duten autoritate horrekin aldaketa klimatikoaren garai hauetan. Hau da, bilatu behar ditugu moduak, modu konkretuak, nolabait zilegitasunak kentzeko haiei eta murrizteko beraien boterea. Eta beste
erantzuteko mekanismo batzuk izateko. Eta hirugarren proposamena, ikertu egin behar dugu gure azpiegiturak, segurtasun azpiegiturak ere hobetu behar ditugu aldaketa klimatiko honen aurrean. Ni, Estatu Batuetan, Black Lives Matter mugimendua oso garrantzitsua izan da, ze hemen galdera bat egin du, zerk ematen digu segurtasuna, eta badakigu Estatu Batuetan ez direla segurtasun organoek, poliziek segurtasuna ematen digutenak, ze poliziak ez baitigu babesa eskaintzen, esate baterako beltzen komunitateari, beraz beste sistema komunitario batzuk bilatu behar ditugu, beste segurtasun bat bilatu behar dugu. Niretzat oso garrantzitsua da Green New Deal bezalako estrategiak, uzten bali badiegu enpresa transnazionale Green New Deal bezalako politikak egiten, orduan indartu egingo dugu sistema bat, baina sistema horrek azken batean kalte berenen babesa edo eskubideak murrizten dituztenak. Eta beraz, baliabideak askatu beharko nituzke, baliabideak sortu benetan gure guztion beharrak asetzeko eta ez bakarrik gutxi batzuenak. Eskerrik asko zuen arretagatik. Nik laguna, Nik Baston laguna, Kaliforniatik zure ekarpena egiteagatik. Esan duzu, hasieran beldurra zenuela goizeko paneletan esan denaren kontu berdinek edo berdintsuak esan gote zenituen, eta ez da inondik inora horrela izan. Argi dagoena da, gauden edo aztertzen ari garen krisi erpin anitzeko krisi sistemiko honen inguruan, segurtasunaren ikuspuntua, korporazioen ikuspuntua eta militarren ikuspuntua, ekarri duzun ikuspuntua azken finean, oso garrantzitsua dela eta ezinbesteko ekarpena egiten duela. Eta eskerrak eman dizkizut baita ere, nolabait ere, zubilana egin duzulako orain hartuko dugun edo orain helduko diogun eztabaidari, ezta. Esaten genuen bezala, nik hor mantenduko dugu eta gero eztabaidan parte hartzeko gonbitea egingo diogu, baina ja dagoeneko hirugarren panelari agindu bezala eta esan genuen bezala hasiera emango diogu itun berdeak, irtenbidearen hasiera edo irtenbide faltsuak izenekoa, eta iruditzen zitzaigun klimaren inguruko politikez hitz egiten baldin badugu eta horretan ari gara, ez horretaz bakarri baina horretan ari gara, ezinbestekoa zela gaur egun pilpilean, gure ustez pilpilean dagoen eztabaida nagusi bati heldu behar geniola. Hau da, dagoeneko leku guztietatik, alde guztietatik, nolabaiteko kontsentsu badago, aldaketa handiak etorri behar dutela, baldin eta klima afera, klima aldaketa, klima larrialdira muturrera ez badugu nahi eman, hor daude, aspaldidanik, Pariseko akordioa eta bar, baina horiek betetzeko edo egoerari, edo egoera larri honi buelta emateko, abilegira ez joateko, politika berri batzuen beharra dagoela, hori kontsentsuzkoa dela iruditzen zaigu. Kontua da, eraldatu behar den hori, edo aldaketa horiek, ze sakontasuna izan behar duten, nork gidatu behar duen, eta ze norabidetan jarri behar gaituzten hori ezbaian dagoela, ezta. Eta azken urteetan, klimaren eztabaidarekin batera, Green New Deal edo akordio berde berrien inguruko eztabaida sutsua piztu dela. Hainbat eragile, hainbat alderdi politiko, hainbat erakunde, itun berdeen inguruko apustuak egiten ari dira, baina hori mamitu beharreko titular bat, mamitu beharreko hitz batzuk dira, eta hori gaur egun disputan dagoen kontu bada, ezta? Zer den, ea beharrezkoa den, ea nahikoa den, ea kapitalismoaren mozorro berri bat den orain arte egin duena egiten jarraitzeko, eta ea ezkerreko indarrak, indar eraldatzaileak, kontzeptu honen inguruan lanketa bat egin behar dugun, eta itun proposatzen zaizkigun itun berri hauek onartu edo eraldatu edo birsignifikatu behar ditugun, ezta? Hori da, egin nahi dugun eztabaidaren mamia, eta horretarako 3 ponente izango ditugu. Hasiko gara,
Emilio Santiago Muñorekin, eta hemen, txuleta hartuko dut, Emilio Santiago Muño gaur egun estatu mailako ekologismoaren edo ekosozialismoaren inguruko ikertzaile eta aditu nagusienetako bat da, bera antropologian doktorea da, ikertzaile eta aktivista soziala da. Bera Mostoleseko udaleko ingurumeko zuzendari tekniko oia da, eta Mostoles Transita 2030 hiriarloko transizio planaren arduraduna izan da. Eta gainera, Mas Madrid taldeko militantea dugu. Egun, Zaragozako Unibertsitateko filosofiako irakaslea da, baina baita ere, Instituto de Transición Rompe el Círculo kolektibo ekologistaren sortzailea eta kidea da, eta autore prolifiko bat dela esango genuke, besteak beste, No es una estafa, es una crisis de civilización liburua idatzi du, Ruta sin mapa, horizontes de transición ecosocial, edo Opción cero, el reverdecimiento forzoso de la revolución cubana. Edo duela gutxi, intereseko lan bat ere, Héctor Tejerorekin batera idatzi zuena, ¿qué hacer en caso de incendio? Preziski Green New Deal hauen inguruko lan bat, ezta? Esan behar da, pertsonalki ezagutzen gara baita ere, eta zoriondu beharrean gaudela, berak duela gutxi CSIC-eko ikertzaile titular plaza bat lortu duela, beraz zorionak Emilio, eta gainera aldaketa klimatikoaren antropologiaren inguruan lan egiteko. Bere ponentziaren izena, Green New Deal aldaketarako lehen pauso gisa izango da. Beraz, zurea da hitza eta ongi etorria Emilio. Arratsaldeon, eskerrik asko, zure hitzengatik eta EH Bilduri gonbidapenarengatik. Plazer bat da eztabaida honetan parte hartzea. Eta batez ere EH Bilduk bultzatzen duen eztabaida honetan parte hartzeagatik eraldatzeko horizonte ekosozialistak eraikinen dituelako gure herrientzat. Eta hasiko naiz galdera horrekin. Itun berdeak zer dira? Konponbidearen hasiera edo itxaropen faltsuak? Labur erantzungo dut eta gero justifikatuko dut zergatik nire erantzuna. Eta esango nuke haiekin egiten dugunaren araberakoa izango dela. Nik defendatzen dut gaur egun itun berdeek aukera historikoa eskaintzen dutela gehiengoen politika hegemonikoak egiteko trantsizio ekologikoaren inguruan, nahiz eta ez diren irtenbidea emango digute denbora egoera katastrofiko honi buelta emateko, baina noski ez dugu ziurtasunik. Azken urteotan, itun berdeen edo Green New Dealen kontzeptuak, ingelesezko terminologia erabilita, nolabaiteko protagonismoa hartu du eztabaida ekologistetan, eta gaitzespenak eta poza sortu ditu aldi berean. Esan dezakegu kontzeptu izar bat dela, eta hain da hori horrela, ezen Europar Batasunak berak sartu baitu bere agenda ofizialean, Europako itun berdearen ideiarekin. Beraz, zer esan nahi dugu itun berdea edo Green New Deal esaten dugunean? Esango nuke definitzeko, lehenik eta behin esan behar dela, pertsona batzuk nahiago dugula termino ingelesez erabili, Green New Deal, gaizki itzultzen delako. Eta zer esan nahi dut honekin? Batez ere estatu batuetan, eta agian nikek ere bai ez da dezake, Green New Dealen proposamenak konnotazio politiko handia duen garai historiko bati egiten dio referentzia Roosevelten New Dealari. Une historiko horrek, bere hitzaletatik harago, asko izan zituen, baina funtzionatu egiten du, estatu batuetako memoria kolektiboan, zeinaren arabera, batzuetan behekoek irabazi dezakegun. Gogora ezagun, Roosevelten New Dealak 90% feza ezarri zuela errenta altuentzat, konparatu ezagun hori, adibidez, Espainiako estatuko historiako gobernu aurrekoienen zerga politikekin. Estatu espainiarrean ez dago oroimen kolektiboan horrelako garaipen handien oroitzapenik, ikuspuntu ekologistatik, pactos de la Moncloa Verde esatea, agian ez du inolako esan nahirik, edukirik guretzat, ezta? Eta horrexegatik azaldu egin behar da, terminologiaren alderdi hori, gizarte eraldaketako prozesu gisa definitzeko balio baitigu. Eta bi hanka ditu prozesu honek.
ekonomiaren modernizazio ekologikoa, ekoizpen eredu berri baten larritasuna gune hartuta, eta arreta berezia jarriz deskarbonizaziorako trantsizio energetikoan, baina ez bakarrik hor. Hor ere sartzen dira hirigintza, ekonomia zirkularra eta garraioa. Eta hor Green Dealek aldaketak eragin ditzake. Baina badu ere bigarren hanka bat oso garrantzitsua, zerikusia duena aberastasunaren banaketa nabarmen handiago batekin. Gainera, Green New Deal horren bitartez, ekonomiaren ekologizazioaz gain, ikusiko genuke nola irekitzeko mugimendu bat egiten den aro post-neoliberal baterantz harreman soziopolitikoi dagokienez. Guk ez dugu behar aro post-neoliberala, esango dute batzuk, postkapitalista beharko dugu, eta horrekin ados nago, baina hain zuzen ere hor dago eztabaida Green New Dealaren inguruko eztabaidaetan. Trantsizio postkapitalista bat planteatzen baldin badugu, eta min handia eragiten badigu ere, azkeneko 150 historiako azken urte hori erreparatuta, onartu beharko dugu horrelako eraldaketa bat, trantsizio bat egin beharko dela. Eta ulertu behar dugu Green New Deal trantsizio ekologikorako elementu bat dela, baina baita ere gehiengo soziala eraikitzeko tresna bat. Eta bi ikuspegi eskatzen dizkigu, batetik gobernu batek aplika ditzaken neurri zehatzena, eta bestetik kontakizunarena, markoarena edo esparruarena, zeinaren bidez gehiengo sozial berri bat egituratu ahal izan daitekeen gobernu izatera iritsi arte. Eta nik esango nuke Green New Deala, bai kontakizunari dagokionez, bai eduki politikoi dagokionez, eztabaidatzen ari gara. Ura ulertzeko modu desberdina daudelako. Ocasio Cortezek edo Ursula von der Leyenek ulertzen dutena oso desberdina da. Eta hor polemika interesgarria sortzen da. Batzuk ulertzen dute promiskuitate terminologiko hori arazoak eragiten dituela. Baina nire ustez horrek aberastasuna dakar. Guk irabazteko lorpenak lortzen baditugu, arerioak ere saiatuko dira haien proposamena gurera ekartzen. Beraz, askotan iruditzen zait badela nolabaiteko berreskurapen bat. Eta askotan pentsatzen dugu, botereko norbaitek erabiltzen badu termino bat horrek boterea kentzen diola edo horrek esanahia kentzen diola, baina nik uste nik uste bestearen proiektuaren zati bat zure onurarako baliatu behar duzula. Beste aldekoek ere hori egiten dutelako eta uste guk ere hori egin beharko genukela. Eta ari naiz hemen mahai gainean jartzen nire karta teorikoak. Nire hipotesia da, ekologismoak etekin eraldatzaile hobeak izango lituzkeela, zentzu garantziano batean hegemoniaren joko arauekin jolastea onartuko balu. Eta horrek behartzen gaitu gizarte arloaren ambigotasunarekin bide lagun iraunkor gisa bizitzen ikastera. Noski, horrek zalantzarik gabe arriskoa ditu, eta horretaz konturatzen naiz. Eta autokritikak gisa ere aipatuko ditut gerta daitezken arriskuak, baina iruditzen zait, arrisku horiek gabe ezinezkoa dela gehiengo politiko handiak eraikitzea eta horiek dira behar ditugunak. Gehiengo horiek gainera beti mestizoak, konplexuak eta kontingenteak dira. Eta hori garrantzitsua da, horrere badagoelako beste polemika teoriko bat, horren guztiaren azpian. Gure jarreretatik ez dago ezer politikatik kanpo. Errealitate bortitzak, ekonomia, marxismo ortodoxoenak esaten zuen bezala, energia, termodinamika ere ez daude kanpo. Ezerk ez ditu ondorio politiko unidirekzionalak, edozein errealitate, edozein norabideetan formulatu daiteke politikoki. Errealitate batek ez du zertan ondoriozatu zuzenean ondorio politiko bat. Eta Green New Deal batek ekarriko lituzken politika zehatzak,
eta diskurtso proposamen gisa erabiliko lituzken indar edo ideia batzuk aipatuko ditut. Kontuan izan da ezkerretik edo indar progresistetatik zer planteatu daitekeen. Programari dagokionez, dene partekatzen dute, trantsizioa beharrezkoa dela, ehunekoen berriztagarria den matrize baterako, baina noski zer esan nahi du ehunekoen berriztagarria, hori ulertzeko hainbat modu daude. Eta hain zuzen ere, eztabaida zientifikoa ez da itxi ere zorren inguruan batzuek diote, ez dela posible tira, eztabaida hor dago. Eta eztabaida zientifikoaren ondorioak ezin ditugu hemen atera. Hemen ari gara Green New Dealaren alderdi politikoaz hitz egiten. Noraino iris daitezke energia berriztagarria, hori paperrekin, tesiekin eta akademiako guneekin erantzuten dira eta ebazten dira, ezagutzaren erakundeekin. Badaude hainbat formulazio Green New Dealari buruz. Batzuek itxaropen handiak ezartzen dituzte teknologiarekin lotuta, laugarren industria iraultzarekin lotzen dituzte, eta horrek ez luke ekarriko aldaketa handirik gure kontsumo edo bizimoduei dagokienez. Hor dago adibidez Jeremy Rifkinen proposamena. Beste batzuekin ni erosoago sentitzen naiz, teknologikoki apalagoak dira, eta arreta handiagoa jartzen diote adibidez basogintzari gauzen internetari baino. Noski, Green New Dealen formulazio guztiek helburu gisa dute hobe bizitzea, bizitza hobe bat izatea, noski bestela nola ezarri dezakegu, nola egin dezakegu politika ez badugu hori helburu, ezta? Baina zer da hobeto bizitzea? Hor ere hainbat jarrera daude. Batzuek, adibidez, enplegu berdearen nitxoetan jartzen dute arreta, beste batzuek azpimarratzen dute aberastasuna birbanatzeko tresna bat dela eta horrela existitzeko eskubideak, herritartasunak bermatuko dituela, adibidez oinarrizko errenta, ezta? Baina ezin naiz ere xehetasun guztietan sartu bestela ezingo dudalako erantzun galdera. Galdera zen, irtenbide bat diren edo itxaropen faltsu bat, eta hor badaude dinamika batzuk, politika batzuk, gertatzen ari direnak ere testuinguru ekosozialetan, hainbat eztabaida soziopolitiko elkargurutzatzen ari dira, eta noski erresonantziak izan ditzakete beste eztabaida zientifiko batzuetan, baina goazen zentratzera. Ikusten ditugu, desazkundearen ikuspegi horiek, nola dauden alde batetik Green Dealarekin lotuta, eta nola dagoen beste aldetik kolapsismoa, nola pentsatzen duten batzuk hori horrela dela, eta gero nola dagoen adibidez posibilismoa. Eta agian eztabaidan gehiago hitz egingo dugu honi buruz. Desazkundearen jarreraren ikuspegitik, Green New Dealak itxaropen faltsuak izango lirateke, ez direlako zalantzan jartzen hazkunde ekonomikoaren logika kapitalistak, kolapsora garamatzatenak, baina interesgarria da ikustea hemen nolabaiteko eguneratze ekologista bat egiten dela, iraultza eta erreformaren polemika marxista zaharraren inguruan. Eta nire ustez polemika interesgarria da, baina uste dut aurreratua goizegi gertatzen dela. Eta bada, pixka bat aipatzea ingelesez esaten den bezala gelan dagoen elefante hori. Kasu honetan elefantea Donald Trump da. Azkenik, Trumpen gerra juridiko horrek emaitzarik ematen ez badu, eta eragozpenik ez badago, eta alderdi estatu batuetako ezkerreko alderdiek nahi dutena bezalako Green New Deal bat ezartzen bada, agian aldaketa bat egon daiteke, baina uste dut Donald Trumpen irudia, Donald Trumpez harago doala. Baina, eztabaida hau gertatu da azken urteetan, munduko mainstream geopolitikoa kapitalismo berdea balitz bezala. Azken 4 urteotan ere,
ez da horrela izan, ez da izan oiko business bat, ez da, hiperbau kriminal moduko bat izan da. Negazionismo klimatikoa bere ideologia ofizial bihurtu duena, beraz, gauza askoz oinarrizkoagoa da, han planteatu izan dena trantsizio ekologikoa, bai ala ez. Eta nik uste hor ongi doitu behar dugu eztabaida, Trumpen gertakaria eta sukurtxal horien guztien gertakaria, uste dut geratzeko etorri dela dextropopulismo hori oso ongi afinatutako errealitatea da, gure garaiari ondo egokitutakoa. Krisi ekologikoak dakarren egiturazko urritasunaren aurrean oinarrizko argudio batekin erantzuten baitute. Denontzat ez badago, bagu aurrena. Eta ekologikoki saturatuta dagoen mundu batean dena laburbiltzen duen dilema etiko-politikoa hoxe da. Edo ikasten dugu inoiz ez bezala partekatzen, edo ikasten dugu inoiz ez bezala elkarriltzen. Eta gian hori asko esatea da, 20. mendea eta gero. Baina uste du kolapsismoaren eta desazkundearen akatsetako bat da pentsatzea aldi berean gertatuko dela kolapso hori. Eta nik uste, eta lehen nik aipatu dut, agian hori gertatuko da batzue kolapsatuko dute besteen bizkar. Eta uste dut iraultzaren bat egin nahi badu ere ikasi beharko dugula aurreko mendeetako iraultzetatik. Trantsizio ekologikoa esparru demokratiko pluralistetan lehiatuko da. Eta kontuan izan behar dugu ere antropologia neoliberalak bultza egiten diela 40 urte baino gehiagoko iraultza kultural arrakastatsuan sendotutako ideia horiei. Eta uste dut oraindik ere zaila dela gehiengoen politikak egituratzea. Hainbat arrazoirengatik ideia ona delako, baina termino moraletan, oso abstraktuetan planteatzen badugu oraindik, desazkundeak garapen teoriko handia behar du eduki zehatzei dagokienez eta batez ere esperimentatzeko beharra du politika publikoetan. Baita ere, desazkundea ez delako erabaki politikoa, logika estruktural bat delako, eta uste dut horretan esku hartzeko ezin dugula espero gobernu batek hori egitea erakundeetatik. Eredu eraldatzaile hori kolateralagoa izan behar da. Desazkundea ez delako, edo azkundea ez delako erabaki bat gobernu batek gehiengo absolutua eta hori egiteko agindu argia izan arren ezingo luke iritsi Moncloara eta botoiari eman eta horrela gauzak aldatu. Eta esan nahi dut desazkundeari uko egin behar diogunik ez da inola ere, baina uste dut kontuan izan behar dugula 21. mendean gizarte iraunkorra ekonomiaren esparru materiala nabarmen murriztuko duen gizartea izango dela. Baina, uste dut gai izan beharko garela, gehiengoen politikak egituratzeko, gai izan behar garela kolateraltasun handiagoz funtzionatzeko. Eta zentzu horretan, Green New Dealen proposamenak eta desazkundearenak osagarriak dira. Eta egia da, frikzioak egon daitezkela gauza batzuetan, baina nolabaiteko sinbiosia izan dezakete, elkarren osagarri izan daitezke denbora batez behintzat. Eta zentzu horretan, Green New Deal, ikusiko dugu, baina nire ustez agian baliagarria izan daiteke gehiengo politiko batzuk eratzeko trantsizio bidezko baten alde, hemen ditugun gizakiak ikusita, subjektibitateak ikusita, uste dut hori egin genezakeela. Gobernuek egiturazko oinarrizko inbertsioak egin litzakete eta erakundeetan tarte ideologikoak zabal genitzake mugimenduen desazkundera begira eta gero gizarte mugimenduetatik kanpotik esan dezagun indar handiagoz bultza genezake neurri zehatzagorik eta batez ere maila kulturalean eta hori da oso garrantzitsua niretzat. Hegemonia, hasiera batean, beti eraikitzen da kulturalki, beti lideratzen da estetikarekin, kulturalekin eta balioekin, gobernu izan aurretik,
mugimendu sozial desazkundearen aldekoek asko dute egiteko zentzu horretan, eta noski, esan bezala ez naiz inozoa, eta badakit arazotxua dela proposamena, eta honekin amaituko dut, badakit badela arazo batzuk, eta aipatu nahi ditut, geratu daitekela desazkunde berdearen dinamika batean harrapatuta, egia da, ere, berriztagarrietarako materialetara heltzeko arazoak daudela, hor egongo lirateke aukera teknikoak, aukera politikoak arazori murrizteko, eta egia da ere, Green New Deal ez badoa justizia klimatikoaren esparru batez lagunduta, ez bada erabiltzen arkitektura kolonial hori deseraikitzeko, hau da, munduan dugun sistemari deseraikitzeko, gerta daiteke, iparraldean berriztagarriak erabiltzea, eta aldirietan edo hegoaldean infernua sortzea, ezta? Hori guztia horrela izan daiteke, arriskuak hor daude, baina nik uste merezi du jokatzeak. Eta mugimendu ekologistak, azken urteotan, izan ditu hor bere eztabaida batzuk, benetan errealak direnak, baina uste dut elkarren osagarritasuna bilatu behar dugula, elkarren artean lan hori dugu egiteko, eta uste dut bi norabideetan jokatu beharko dugula, bi estrategiekin, eta honekin amaituko dut, eskerrik asko. Bueno, eskerrik asko benetan, Emilio, gero, kontu mardulak aipatu dituzu, gero eztabaidanea jorratzeko aukera dugun. Emilio Santiago Muñoz gain, baditugu beste bi ponentzia, eta horietako hurrengoa Luis González Reyesek ekarriko du. Nik uste dut, nabarmen desberdina izango dela, izenburuan somatu daiteken moduan, baina aurretik utzi dazue Luis González Reyes pixka bat aurkezten. Bera, Ekologistas en Acción taldeko kidea dugu, hau jaio zenetik, eta 9 urtez bertan koordinatzailea izan zen. Bera formakuntzaz kimika doktorea da, eta garua sozietateko bazkidea da, eta trantsizio ekosozialak errazten dituen sozietatea da, praktika laborategiak sustatuz, narratibak sortuz eta prozesuak eratuz eta lagunduz. Prestakuntzan eta ikerketan aritzen da bereziki, ekologismoarekin eta pedagogiarekin lotutako gaietan. Esparru horretatik, zenbait unibertsitateren ohiko laguntzailea dugu Luis González Reyes. FUEMen ere lan egiten du, eta ekosozializazioaren ardura da erakundearen 3 ikastetxeetan. FUEMen lanen artean ikuspegi ekosoziala duen kurrikulum bat lortzea, etapa guztietarako eta material didaktikoei dagokionez, eskola jantoki ekologiko eta osasungarriak ere koordinatzen ditu, eta ekologismo sozialaren inguruko hainbat eta hainbat liburuen autorea egilea dugu. Liburu horien artean batzuk garrantzitsuak, adibidez, Educar para la Transformación Ecosocial edo estatuko ekologismoaren erreferentea izan den eta izaten jarraitzen duen Ramon Fernández Duranekin idatzitako En la espiral de la energía liburu ezaguna. Luisek ere eztabaida honetan Green New Dealaren eztabaida honetan parte hartu nahi izan du, eta bere ponentziak horrela izena du, bidezkoa izango den desazkunde ezinbesteko baten alde. Zure da hitza, Luis, nahi duzunean, arratsaldeon. Eskerrik asko Mikel aurkezpenagatik, lehenik eta behin esan beharra daukat nire konexioa kaskar xamarra dela, beraz arazoren bat baldin badaukat kamara kenduko dut audioa mantendu alizateko eta zuek ni jarraitu alizateko. Eskerrak ez bakarrik Mikeli aurkezpenagatik, baita ere EH Bilduri jardunaldi hau antolatzeagatik eta nirekin kontatzeagatik, eta gu erin gauza beragatik eta planteatzeagatik gai nagusi hau garrantzitsua eta gainera oso estimulantea. Nik uste dut eztabaida hauek hazten laguntzen digute kolektiboki, mugimendu politiko sozial gisa eta baita ere sindikal gisa. Hasiko naiz bada. Proposamenak egiten ditugunean,
eta eztabaida politikoa bultzatzen dugunean, ez dira proposamenak bakarrik egiten dituguna, baizik eta borondate bat dugu aldaketa soziala bultzatzeko, baina premisa behar ditugu horretarako. Lehenik eta behin politikoki egingarriak izan behar dute, gu bizi giren ingurune sozialetan, eta bigarrenez ere fisikoki bideragarriak izan behar dute planetan. Beraz, itun berdez hitz egin nahi dugunean, bi alderdiak jaso behar dira. Eta naiz eta Emiliok planteatu eztabaidaren parte bat utzi egin behar diogula akademiari, hau da, eztabaida denean ze puntuterainoko denbora dugun ez dugun, egiek balio duten edo ez, nik uste dute bat eztabaida horiek ere landu egin behar ditugula honelako espazio politikoetan ze, horrelako eztabaidetan debatetan oinarritu behar dugu gero beste proposamen batzuk egiteko. Eta lehenik eta behin landuko dut fisikoki posible den horretan eta gero politikoki posible denetan. Fisikoki posible den horretan ze gertatzen da berriztagarriekin. Berriztagarriak dudarik gabe etorkizuneko energiak dira. Zalantzarik gabe energia hoien alde apustu egin behar dugu, baina aldi berean energi hoiek desberdinak dira, ez dira erregai fosilak, oda propietate fisiko-kimiko desberdinak dituzte, oinarri energetiko desberdina dute, eta beraz gizarte desberdinak ematen dituzte. Hau da, ezin dugu iturri energetiko bat beste batzuengatik aldatu, eta gero pentsatu ez dela zer gertatuko, ez dela zer aldatuko, ze dena aldatu egingo da, zer gertatzen zaie berriztagarriei. Berriztagarriak lausoak dira, energia lausoak dira eta kontzentratu egin behar dira, hori erregai fosilei ez zaie gertatzen, erregai fosilak kontzentratutak daude, trinkoak dira, dentsitate energetiko altua dute. Eta beraz, iturri hauek diskontinuak dira, ez dira jarraiak, hau da, beti ez dago haizerik, beti ez dago eguzkirik, beraz, hainbat tarten mende dago, hori etzai erregai fosile gertatzen, iturri hauek erabil daiteke, erabili nahi ditugunean, erratzen ditut eta listo. Gero, iturri hauek jario gisa funtzionatzen dute, ez dira estok bat, ez da gordeta dudan petrolio bat edo ikatza biltegi batean, baizik eta fluxu gisa datoz eta aprobetxatu egin behar ditut, eta horrek arazoak sortzen ditu esate baterako, biltegiratze, auziak eta bar. Horrek guztiak zer esan nahi du? Horrek esan nahi du energia berriztagarriek potentzia instalatu gutxiago izaten uzten digute, gero gainera behartu egiten digute, potentzia, hornitu beharreko potentzia barkatu, uzten digute eskuragarri dagoen energia gutxiago izaten, baina horrela kantitateak izateko potentzia gehiago jarri behar dut lehen komentatu duenaren arabera, eta gero gaina arazoak ditu biltegiratzeko eta beste elementu batzuk behar ditut biltegiratze hori egiteko. Beraz, berriztagarriak ematen dizkiguten prestazioak desberdinak dira. Hau da, gizarte hiperteknologiko honek behar duena. Beraz, guk botatzen ditugun proposamen politikoetan kontuen hartu behar dugu. Bigarren elementu bat berriztagarrietan da, gaur egun erabiltzen ditugunak ez direla iturri berriztagarriak, hau da, energia berriztagarria erabiltzen dute, haizea, ura eta makina hori, baina makina horiek ez dira berriztagarriak, haiek eraikitzeko behar dira, eskasak dira meak, lehen Emilio komentatu du, petrolioa edo erregai fosilen eratorriak gero hori burutu ahal izateko. Beraz, hortik, pentsa dezagun berriztagarriak ditugula, baina benetan berriztagarriak direnak. Eta mendekotasun honetan gainera badago ondorio handi bat. Eta esate baterako oreka ekosistemikoan dagoen inpaktua iturri hauetatik ez da ere txikia. Berriki azterlan bat argitaratu da non planteatu egiten zen nola mehatzaritzak baduen inpaktu potentziala eren bat erabilitako azaleran Antarktidak kenduta, eta mehatzaritza hori 90% lotuta dago behar diren mea hoiekin, erabiltzen dituzen mea hoiekin. Beraz, begirada komplexua da, eta gai klimatikoak, arazo klimatikoak sortzeko orduan ez dira sortu behar arazo ekosistemiko txikiagoak, gaina hori da aldaketa klimatikoarena. Hau da, irrupzio ekosistemikoa bai da arazo nagusia. Gaina berriztagarriei buruz hitz egiten dugunean, ulertu behar dugu zertarako balia duten, eta ze zailtasun ditugun erabiltzeko. Eta zailtasunak ditugu erabiltzeko esabaterako mugikortasunarekin zerikusia duen gauzarekin gure sisteman ez da txorakeria. Mugikortasunari esker egituratu egiten ditugu 10 milioitik gorako hiriak,
munduko bizanen erdia hirietan bizi da gaur egun, baina horrek uzten digu egituratzen ekoizpen eta kontsumo sistema globalizatu bat. Eta hipermugikortasun horrek laguntzen digu salgaia, pertsonak eta informazioa mugitzen, volumen handiten eta oso denbora gutxian, baina elementu hori nodala da gure antolakuntza sozialean, eta nodala gure antolakuntza ekonomikoan ere bai. Zer gertatzen da orduan, pasatzen da berriztagarriak ez direla onak hipermugikortasun hau mantentzeko, orain arte izan duguna, hau da, ezin dugu eraiki kamioi bat, mugimendu autonomia izango duena, eta gero gainea zama gaitasuna izango dutena, edo bata dugu edo bestea dugu, eta horrek zer ikusia du berriztagarrien mugekin, gutxienez gaur egun dugun teknologiarekin, eta hainbeste ikertu ondoren baterietan, bateriak ez dira teknologia berri bat, baina ematen du ez gaudela soluzioak lortzeko gainez eta Teslak esan, bere marketingarekin hurbil gaudela. Beraz hor badugu arazo bat. Eta teknikaki ebatzeta duguna, adibidez automobil pribatuarekin zerikusia duen guztiak, konponbide teknologikori ez da konponbide bat gure kaleetan, gure parke mugikorrean ez dago ja ezertxo elektrifikatua, beraz elektrifikatu egin behar dugu parke mugikor guztia, eta horrekin azpiegitura guztia. Hau da, ekoizpen sareak, produkzio energetikoa, elektromineroak, hau da, hor guztian akoplatua dagoena. Eta horrek denbora eskatzen du, diruen bertitzea, materiala eta energia, eta segurenez gure gaitasunetatik kanpo dago inbertsio hori. Beraz, pentsatu dezagun berriztagarrian, apustu egin dezagun berriztagarrietan, baina trampak egin gabe solitarioan, eta gu jartzen ditugun apustu politikoetan kontutan hartu behar dira gauza hauek. Eta pentsatu berriztagarrietan, baina sinpleagoak direnak, errazagoak, benetan berriztagarriak direnak. Beste paradigmetako bat, Green New Dealak, eta partekatzen duten miliok esaten duena, eta gero gainea uste dut ondo esaten dula. Hau da Green New Dealen etiketaren barruan hainbat proposamen daudela. Ez da gauza bera Europar Batasuneko Green New Deal hori, demokratek esaten dutenak, edo Mas Madridek esaten duena. Nik uste dut hor alde handiak daudela batetik bestera. Baina horietako proposamen batean badago proposamen oso sendoa teknologien alde. Eta ematen du horrek lagunduko digula efizientzia handitzen, gauzen interneten bidez, eta bar, bueno, orain arte, ez dago inolako oinarri empirikoki hori sostengatzen duena. Naiz eta teknologien, informazio eta komunikazioen teknologia garatu egin diren hainbat hamarkadatan, ez da gauza berri bat. Eta ez da horrekin korrelazionatu, ez da kapitalismoa hor dago, edo zein efizientzia prozesuen handitzetan beti ere fagozitatu egiten da behar hori dugulako azteko, mugari gabe, etengabe, eta horren ondorioz, hau azkenean bihurtzen da konsumo materia energetikoaren handitze batean, baina guk dugunaren erritmo txikiago batean. Baina gainera, IKT-en teknologia hitz egiten dugunean, esan behar dugu energetikoki eta materialki oso trinkoak direla. Gaur egun energia osoaren 4% ez elektrizitatearen baizik, eta mundu mailako energia osoaren 4% kontsumitzen ari da IKT-etan eta 4.0an, eta ez da 1% txikia. Baina ikusten dugunean kontsumo materiala askoz ere handiagoa da. Hau da, ikusten dugunean ordenagailu pertsonal bat egiteko ze behar den bere barruan ia taula periodikoaren 2 herena dago ordenagailu pertsonal batean, ordezkatu ezin direnak eta eskasian daudenak gero eta gehiago. Beraz, hau da beste elementu bat sartu egin behar duguna, ekuazioaren barruan hitz egiten dugunan fisikoki zer den posible, edo fisikoki zer ezin den egin. Ze azkenean, bukatuko dugu kolonialtasun egoera oso fuertetan zeinean indarnaikoa duzen biztanleek izango dituzte baliabide guztiak, eskuragarri planetan ze muga horietara iristen ari gara. Eta errealitate hori da erori egin gintezke, hau da, oraindik ere zer egin dezakegu, Europar Batasuna berastuan kontutan hartu gabe hori ezin dela estrapolatu maila globalean. Eta botere egoeran eta beste lekuak menderatzeko orduan. Baina fisikoki posible den horretan, gainera hitz egin behar dugu zertarako balio diguten eta ez berriztagarria, baina denbora ere hartu behar dugu kontuan lehen, komentatu du Emiliok,
eztabaida hori funtsezkoa dela, 2020an gaude. Ez gaude 1980an, zen ikusten dut 1980an prest geundela transizio bat egiteko bi alditan. Eta nire atorren antolaketzatik, Ekologistazioen Akzion, planteatzen zen elementu bat estrategikoki hori zen, eta ni partekatzen nuen. Guk apustu egin genezaken teknologia altuko berriztagarrien alde egiten genuen, jakinda ezin zutela kapitalismoa gainditu. Mugak jakinda ulertzen genuen transizio elementu bat zela gero aldaketa konplexuagoak egiteko. Baina ez gaude 1980an, 2020an gaude, eta 2020an ez dugu transizioaren fase hori egin. Eta gelditzen zaiguna da dena egitea batera. Ematen du azterketaren aurreko gauean dagoela eta ez dugula zertxora ikasi. Hau da, gelditzen zaiguna da gau komplikatu bat, iluna, eta hor egundoko asko ikasi barko dugu, sufritu egin barko dugu, eta ez dugu bermerik jakiteko horrengo gunean gainitu egingo dugula. Eta errakastaz iristen bali magera, modu kutrean iritsiko gera, erdi purdi eta errapaladan egia esan. Beraz, denbora dugu edo ez dugu. Ematen du, gero eta txosten gehiago dago dela maila zientifikoan planteatzen dutenak ez dugula denborik transizio eskalonatuak egiteko. 2019 amaieran, Nazio Batuak, normalean IPCCak ezaugarri konservadorak izan ditu aldaketa klimatikoren aurrean ikusita ze txosten argitaratu dituen, Nazio Batuek esan zuten emisioak murriztu bertzirela maila globalean, eta 7 murriztu beharko litzatekela urtean. Hori astakeria bat da maila globalean. Eta pixka bat ikusteko bloke sovietarra kolapsatzen denean, gertatzen diren murrizketak 4 gertatzen dira gehien jota ere. Eta ematen du hori denboran iraun egin duela. Eta gero gainera gauza hori ez dela eskualde txiki batean bakarrik ezarri dela. Eta hori retroalimentazio bukleak aktibatu ez daitezen, metanoa ateratzen da artikotik, hasten da kiribil batean sartzen, desizozte kiribil batean seguruen ez atzera ezin egin dena Iparpoloan eta Antartidako eskualde batzuetan, beraz seguruen ez, eta hori da txosten zientifiko askok esaten dutenak, mugat batean gaude. Edo gauzak egiten ditugu bizkor seguren ez gaizki, edo ondorioak maila klimatikoan ondamenezkoak izango dira, ze kiribil batzuk aktibatuko dira, eta berdin izango du ze politikak egiten dugun, ze planetak berak hartuko du emisioen kontrola, eta nolabait planetak berak erabakiko du ze oreka klimatikora joan nahi duen. Eta egia da, gai honen inguruan eztabaidak daudela, baina egia da eztabaidak daudela. Ze aukera dugu politikoki. Esan dezakogun, nola eztabaidak dauden eta ez gauden seguru, tira, egin ezagun aurrera eta egingo dugu transizio bat bi alditan. Edo ez alda zurragoa ikuspegi politikotik esatea nola argudio bat dagoen eta datu potenteak dituen eta nolabait emaitzea zientifiko potenteak dituen atzetik, behar bada pentsatuko dut, eta behar bada oker nago. Baina, noski, zuhurrak izanik askoz ere hobe da, planteatzen dituzten aztera noiek kasu egitea, hau da, kiribil hoietara iristen ari gara ia, eta behar bada, ez dakagu denborarik erantzuteko. Eta ezin badugu transizio bat egin bi alditan, orduan behar dugu desazkunde hori eta errealitate bihurtu behar du, baina ez ikuspegi fisiko batetik hori, gertatu egingo da, ala bai, ez dago eztabaida politikorik. Ea desazkundeko garan gure erabilera energetikoan, ze baliabide mugatuak ditu gure planetan. Hemen eztabaida politikoa eta debate nagusia eta Emiliorekin bat natorra da nola emango den prozesu hori. Eztabaida potoloa da ea aberastasunaren birbanaketa egingo den, baliabide materialenganako sarbidea izango dugun edo ez. Eta hor ditugu gakoak, baina horretan sartu aurretik alderdi politikoan elementu pare bat aipatu nahi nituzke ikuspegi fisikotik lehenengoa.
Green New Dealek esaten digu gai izango gara berotze globalaren aurka borroka egiteko murriztu egingo ditugulako emisioak beharaina berriz ere segurtasun marginetan sartzeko. Bueno, ereduek ez dute hori esaten, eta ereduak errealitatearen simplifikazioa dira eta oker egon daitezke, baina arrastuak eman ditzakete, nondik joan gaitezken. Medeas da eredu bat, partzuergo pan-europar batek egin du, eta planteatzen du epe laburrean hazkunde berde horrek ekarriko duela negutegi gasen handitzea. Eta garapen industriala handia ekarriko baitu, eta hori hondamena da, une batean non ezin dugu gehiago handitu, baizik eta murriztu egin behar dugun. Eta epe ertain batean gertatzen diren murrizketak ez direla nahikoak planteatzen ari diren horretan. Esate baterako zientzialariek esatuten bezala Nazio Batuetan IPCC-aren inguruan. Aztelan antzeko bat egin genuen, gainera partekatu egin genuen, Emiliok eta nik beste talde batekin, Espainiako kasuan askoz ere eredu simplifikatuago batekin, Medeasekoekin, eta planteatu genuen New Green Deal hori ukitu desazkunde ukitu batzuekin, baina desazkunde hori gelditzen zen beharrezkoa zen horretatik puntu batzuk berago, eta kontan hartu gabe ere justizia klimatikoa, Espainiako estatua da emisore nagusietako bai mundu mailan, bai per capita mailan, bai maila absolutu eta historikoetan. Beraz, besterik gabe iristeko maila horretara. Beraz, zer da formula, ze enkaje ekonomikoak egin beharriko ditugu maila horretan sartzeko, ekonomiaren lokalizazio bat, ekonomiaren primarizazio bat, hau da, gehiago egituratuko dena lehen sektoraren inguruan, eta ekonomia askoz ere txikeagoa, desazkundea izan duena, beste ekonomia bat azken batean, hau da, hau ez da iturri energetiko batzuk aldatzea beste batzuengatik, eta nolabait berdin mantentzen gara. Ez da hori, baizik eta aldatu egin behar dut egitura ekonomiko guztia eta gizarteak sar daitezen muga horien barruan. Hau da, jasangarritasunaren mugetan. Beraz, fisikotasunaren barruan eta politikaren barruan, ondorio garrantzitsu bada, gero eta evidenteagoa da, hasi egingo garela, bai, ala bai, berriztagarriak izango direla etorkizuneko berriztagarria, baina etorkizuna desberdina izango dela, prestazio desberdinak izango ditugula mahai gainean, eta ez dugula astirik. Eta egingo ditugun transizioak egingo beharko ditugula oso bizkor eta gaurtik hasita. Beraz, hor ze margin politikoa dugu eta zein da realitate politikoa. Bueno, lehenik eta behin, askotan, holako eztabaidak egiten ditugunean, gure atzoko esperientzietatik hitz egiten dugu eta gure eskarmentutik hitz egiten dugu. Egia esan gure mundua horren beste aldatzen ari da, eta horren beste aldatzen ari da. Hain bizkor oso ondo baitakigu ze agertoki ditugun aurrean eta ze aukera eta arriskuak sortuko diren. Esate baterako. Duela 5 urte, 3 urte, ultraeskuinak, faxismoa, indar politiko oso ordezkatzailea izango zen Espainiako estatuan, baina baita ere Europar Batasunean. Inork ez zuen espero. Eta hau iraulketa oso bada, eta hau da arrautzak zapaltzea bezala, elefante bat katxarreria batean sartzea bezala, baina inork ez zuen aurre ikusten. Ematen zuen politikoki pentsa genezakela ezinezkoa zela, baina gertatu egin da. Ustekabea izan da txarrerako, bai, baina ez genuen espero eta gertatu da. Beste ikuspegi batetik nork pentsatuko zuen mundu erdiko gobernuak edo gehiago pertsonen osasuna jarriko zutela ekonomiaren aurretik. Gai izango ziren neurria jartzeko gai, kontzienteki ekonomia geldituko zutenak eta ralentira utziko zutenak azken hilabetetan ikusi dugun bezala COVID-aren pandemiaren ondorioz, hori ere ezin genezake aurre ikusi. Eta honek agertoki politiko guztiz errotik desberdinak irekitzen ditu. Beraz, lehenik eta pentsatzen dugunean zer den egingarria eta zer ez ikuspegi politikokik, ez ezagun bakarrik pentsatu ze gertatu den iraganean eta orain ze bizi dugun, baizik eta pentsa dezagun garai oso gora beratxoak biziko ditugula etorkizunean, agertoki ustekabekoak izango ditugula eta arrisku handiak izango ditugula, baina baita ere aukerak irekiko zaizkigunak. Eta orain politikoki ezinezkoa dena, behar bada etzi, ez da izango, eta hasiko gara leiho batzuk irekitzen. Hori da lehen elementua. Luis.
Bai, berkatu? No, que tenemos que ir Bai, terminando. bueno, bukatzen joan Un par de behar minutillos duzu, más y... minututxo pare bat duzu, bueno, orduan ideia honekin bukatuko dut. Barkatu, bai, enrollatu egin naiz, Mikel. Bueno, oraintxe bukatuko dut. Eta bigarren elementua da, eta honekin bukatuko dut, honek zerikusia du Emilio komentatu duen gauza batekin. Ez gara gai izango politika egiteko konfrontazio hori gabe. Konfrontazio oso gogorra, eta gainera pentsatu da, konfrontazio hori izango dela hegemoniari gabekoa. Hau da, dena oso jariakorra izango da, eta uneren batean gure ordena soziala usten ari den, sortu egingo dira aukera politiko desberdinak. Eta hoiek indartu egingo dira, eta litekena da hegemoniak ez izatea, berbada koiunturalak izango dira, baina ez dira izango egonkorrak, eta nik uste dut lan egin behar dugula konfrontazio horren barruan. Ezarretako boterekin, eta aberastasunaren banaketa indartsuarekin, konfrontazioa gizarte mailan ze kolonialtasun horrekin hautsi egin behar dugu maila kulturalean oso sartuta baitugu Europar Batasunan adibidez. Eta honek irekitzen ditu beste agertoki politiko batzuk. Eta ez dira hegemonienak, baizik eta eraikien behar ditugu autonomiak eta elkarrekin biziko direnak eta gai izango direnak egituratzen hegemonia horien barruan. Eta barkatu enrollatzeagatik, baina bukatu dut. Eskerrik asko zure ponentziarengatik. Luis, oso interesgarria beste ikuspuntu bat, ikusi dugu ez dagoela gai honi aurre egiteko ikuspuntu bakar bat, eta oraindik beste bat gehitu nahi diogu, ze pantailaren bestaldean berriro ere Silvia Modik dugu, Silvia Modik Finlandiarra. Barkatu ahozkeragatik, baino Base Mistolito Ezkerreko Aliantza taldeko politikari Finlandiarra dugu, Modik anderea, eta gaur egun, 2019 urtetik, Europako Parlamentuko kidea da, hain zuzen ere GUE-NGL taldean. Eta GUE-NGL taldeko koordinatzailea dugu gainera, ingurumen, osasun publiko eta elikagaien segurtasuneko batzordean. Bera, Finlandiako Parlamentuko kide hoia da, eta Helsinki hiriko kontseiluko kidea ere da gaur egun. Bere gai nagusienen artean, klima arazoak, justizia soziala eta berdintasuna jorratzen ditu. Berak gaur aukeratu duen izenburua, gai honen, honekiko bere ekarpena egiteko, honako hau da. Green New Deal Europako Parlamentuan, aukerak eta mugak. Silvia, zurea da hitza. Eskerrik asko zure aurkezpenarengatik eta eskerrik asko gonbidapenarengatik. Benetan gogo handiak ditut Euskal Herrira joateko, nire lagun euskaldun guztiak ikusteko, tamalez oraingoan ez da posible izan, baina hala eta guztiz ere, eta horrela baldin bada ere, pozik nago hemen nagoelako. Eskerrak eman nahi dizkiet, bai Emiliori eta bai Luisi, haien aurkezpen benetan interesgarriengatik. Iruditu zait beraien ikuspegiak oso garrantzitsua direla, gaia benetan zabala delako. Eta gai honi hainbat ikuspegietatik heldiezaiokegu, eta benetan ideia asko jaso ditut haiengandik. Ni politikan jarduten duen emakumea izanik, ekarri nahi dudana eztabaidara da nola ikusten dugun guk, nola ulertzen dugun guk ezkerretik Green New Deal. Gardenki batzu prestatu ditut, ez dakit jarditzakezuen, bai? Ongi, ikus ditzazuen ere, nik politikari buruz hitz egingo dudalako, eta gaia nahiko idorra da, beraz horrela agian atseginago izango da, argazkitxo batzuk ere jarri ditudalako, eta bar. Badakigu zer den itun berdea. Bere helburua da Europaren neutraltasun klimatikoa lortzea 2050erako. Legeria berria, aurreikusten du, klimari buruz, ekonomia zirkularrari buruz, nolabiteko bide horri izateko asmoz sortzen da. Ursula von der Leyenek sarritan esan izan du Europar Batasunak inoiz ez duela hainbeste egin bere ibilbide osoan
aldaketa klimatikoa geldiarazteko. Eta bai, hori egia da, baina horrek ere ez du esan nahi honekin nahikoa egiten ari garenik. Lehen baina gehiago, bai, baina ez da nahikoa. Hau da, honek ez du esan nahi ondo ari garenik, edo nahikoa egiten ari garenik. Eta zentzu horretan, Europako liderrei kontuak eskatu behar dizkiegu. Green New Deal edo itun berdea hitz emate handia da, baina hitz ematen duzunean gero bete egin behar duzu. Beraz, nik aipatuko ditut gaur elementu batzuk, niretzat gakoak direnak, jakiteko ea itxaropen faltsu bat den, edo ea benetan irtenbide bat izango den. Nik pentsatzen dut aukera bat dela, pertsonalki hori iruditzen zait. Izan ere, klima aldaketaren aurkako borrokarako errezeta nahiko sinplea delako. Emisioak murriztu behar ditugu, gure karbonoaren sumideroak handitu behar ditugu, eta neutraltasun ekonomikorako baliabide ekonomikoak ezarri behar ditugu. Beraz, hainbat osagai ditu errezeta honek, ez da hain zaila, baina gero errealitate politikoarekin talka egiten dugu. Paperean denak perfektua dirudielako, baina gero hor dago borondate politikoaren kontua. Benetan bete nahi dugu hitza, benetan lortu nahi ditugu gure helburuak, eta guk arazo hori ikusten dugu Europan. Ezkerrekoek, behintzat, egunero ikusten dugu arazo hori parlamentuan. Mila milioi euro ditugu, hori da aurrekontua. Eta mila milioi esaten ari naiz, ez da diru gutxi aurrekontu handia, diru fluxu handia, kontrako norabidean ere doana. Koronavirusak eragindako krisialdian zehar, inbertsioen Europako bankuak diruz lagundu ditu, hain zuzen ere, erregai fosilekin lan egiten duten enpresak laguntza asko jaso dituzte. Barkatu badirudi soinua galdu dugula, bai, itzuli da. Baina noski ez da egon inolako aitortzarik, ez zaio esan enpresa bai, begira, aro hau amaitu da. Orain hazkunde berdeari begiratu behar diogu. Bestelako ereduak baliatu behar ditugu. Hau ez da inolaz ere aitortzen. Beraz, bai, badago 1000 milioi euroko kopuru hau, baina oraindik ere inbertsio handiak egiten dira erregai fosilekin lan egiten dituzten enpresetan. Badago lege proposamen bat, itun berdearen barruan, eta niretzat hau da garrantzitsuena, eta da klimari buruzko Europako legea. Eta zergatik da hau garrantzitsua, lege honek legearen formatuarekin derrigortuko duelako 2050erako neutraltasun klimatikoa lortu behar dela, baina zein da arazoa 2050 berandu egidela, beranduenez ere 2050erako ezarri beharko lituzke helburu hauek. Baina, azken batean, garrantzitsuena da legean loteslea izango dela, Europar batasunak derrigorrez lortu behar duela karbonoaren neutraltasun hau 2050erako. Europar batasunak eta noski estatu kideek 2050erako. Beraz, helburua ez da Europar batasunarentzat oro har baizik eta estatu kide bakoitzarentzat ere. Eta hori garrantzitsua da. Lege honek, lege hau ez bada ambiziotsua, beste guztia soberan da. Lege hau ambiziotsua izan behar da. Eta dagoeneko netxi da, Europako Parlamentuan, alderdi bakoitzak bere jarrera, adierazi du, eta lortu dugu ambizio maila areagotzea. Eta proposamena hobetu da alderdi askotan, baina badago arazo bat. Eta da, hasierako proposamen horretan ez zirela kontuan hartzen aholku zientifikoak. Eta horietako asko txertatzea lortu dugu. Eta orain, Europako batzordeak, parlamentuak, negoziazioei ekingo diete, legearen negoziazioei. Baina garrantzitsuena,
esaten dela, zalantzarik gabe, erabaki guztiak zientzian oinarrituta egon behar direla. Kontseiluz eta aholku zientifiko onena kontuan hartu behar direla esaten du. Eta hor izango dugu guk Europako Kontseilua klima aldaketari buruzkoa, zeinak aholkularitza lanak egingo dituen adierazteko zer nolako erabakiak hartu behar diren. Eta erabaki horiek oinarritzen badira aholku zientifiko horietan, orduan aurrera pauso handia izango da hori. Baita ere, aipatu beharra dago, helburu 160ko murrizketen helburu gehienek 2030 dutela epe gisa. Eta hori garrantzitsua da. Denbora gutxi dugulako, beraz, 10 urte, 15 urte ditugu kurba horien guztien norabideak eta bilakaerak aldatzeko. Gure bide horria ez bada beharra dina ambiziotsua 2030era begira, orduan ez dugu lortuko helburuak betetza 2040an eta ez da ere 2050an. Konturatzerako gaizkikoa zela berandu egin litzateke, beraz horregatik 160ko gehienak 2050erako. Doikuntza handiak egin beharko ditugu, garestiagoa, zailagoa izango da, baita ere ikuspegi politikotik hainbat gauza egitea, eta horregatik da garrantzitsua ere lege hau. Eta badirudi estatukideak ados egon direla kontseiluan ere. Beraz, legea aurrera ateratzen bada, eragin handiak izango ditu Green Dealaren gainerako alderdietan. Klimaren legeak ezartzen duenez, datorren urterako Europako batzordeak proposamen bat egin beharko baitu, estimazio bat, adieraziz nola aldatuko diren Europako legeak, politika guztiak Parisko akordioaren araberakoak izateko eta klimaren legearen araberakoak izateko. Beraz, hau bada muina guztia eraldatuko duena. Noski, arazo handiak ditugu, eta ni saiatuko naiz pixka bat mahai gainean jartzen zer nolako ikamika ditugun parlamentua, inoiz baina gehiago egiten ari da, erakundea inoiz baina gehiago egiten ari da klimaren alde, baina nahikoa ote da. Goazen aztertzera eta goazen aztertzera ikamika horiek. Nekazaritza ezinbestekoa da, eta orain arte ez da aintzat hartu ingurumenari buruz hitz egin izan denean, izan da nolabait polizoi bat, ezkutuko bidaiari bat, ezta? Badago biodibertsitatearen estrategia ere, eta Farm to Fork, hau da, baserritik platerera izena duen proiektua. Ikusten badugu zer nolako murrizketak nortu diren nekazaritzan azken 30 urteotan, ikus dezakegu ez doala ondo, ez doala bide honetik. Izan ere, eremu batzuetan ez dira gai izan inolako murrizketarik edo beherapenik egiteko, zergatik borondatean oinarritu direlako horrelako neurriak. Eta sektorearen borondate ona izatea irizpide bakar gisa, ez da nahikoa. Eta kontuan izan dezagun Europar Batasunaren aurrekontu osoaren 30% dijoala PAK deritzon horretara edo politika komun horretara. Beraz, kontuan har dezagun hori, eta kontuan har dezagun diru hori guztia doala sektore batengana, non gutxi egiten ari diren klima aldaketaren aurka borrokatzeko. Dena den badauden elementu positibo batzuk. Eta garrantzitsua da hau ere ezkerrarentzat. Jakin behar dugu, egiten diren trantsizio guztia modu bidezko batean egiten dira. Eta uste Luisek hitz egin duela, horri buruz, berak hitz egin du New Dealaz, Rooseveltarekin konparatu du, uste du bera izan dela. Noski etzen dena perfektua, baina bazegoen atzen nolabaiteko ontasun bat, dimentsio sozial bat izan behar zuten erabaki guztiek, hau da, bere helburua zen, gizarte bat lortzea zeinetan denak zainduko zituzten, zeinetan ezen inorratzen geratuko.
Eta erabaki guztiek izan behar zuten helburu hori. Eta horretarako Europan daukagu bidezko trantsiziorako funtsa. Eta hau gai oso garrantzitsua izan da ezkerrarentzat. Nire ustez funts honek diru kopuru handiagoa izan beharko luke. Eta noski, izango ditu funts guztiak dituzten arazoak. Eta dira, erabiliko diren irizpideak, banaketarako irizpideak. Irizpideak ongi ezarri behar dira. Eta argi eta garbi adierazi behar dute zertan datzaten. Adibidez, funts honetan ikusi dezakegu finantzaketa dagoela gas naturalarentzat eta badakigu dela erregai fosil bat. Eta noski, orain asko inbertitzen ari gara gas naturalean, baina noski hori ez da erabaki aproposa edo zuzena. Dena den trantsizio funts hau garrantzitsua da. Baina noski, arazo ugari dago eta herrialde askok arazo handiak izango dituzte trantsizioari heltzeko orduan. Badirelako eskualde batzuk ikatzaren mendekotasun handikoak direnak eta horiek jasoko dituzten diru laguntzak ez dira izango beste batzuetan jasotzen dituztenak. Adibidez, meategi asko dituzten eskualdeetan finantzaketa eskatu ahal izango diote funts honi trantsizioa egiteko. Edo, adibidez, eskatu ahal izango dute finantzaketa sektorea eraldatzeko, iturri geotermikoak edo bestelako iturri berriztagarriak erabiltzeko. Beraz, funts horregatik da garrantzitsua eta hori da uste dut gakoetako bat. Trantsizioan lagunduko duela. Eta orain erronka batzuk aipatu nahi ditut. Badaukagu nekazaritzaren sektorea, politika komun horrekin, PAK horrekin, eta hori bada erronka oso garrantzitsua, eztabaida garrantzitsua, eta horrengoa basogintzarekin lotutakoa izango da. Basogintzaren estrategiari buruzkoa, badaukagu baserritik platerera estrategia, biodibertsitatearen aldekoa, eta momentuz ez da loteslea, baina hor ere eraldaketa garrantzitsuak gertatuko dira. Ikusi dugu batzordeak gauza oso negatiboak egin dituela azken egunetan, hilabete batzuetan negoziatu ditugu emisioen murrizketak eta azkeneko momentuan kopuru aldatu zuten kopuru gordin batera. Kopuru garbi batera, ez dute esaten euneko honetan ezarri beharko dela, ez jarri dutena da helburu garbi bat. Eta orduan, kalkuloak egin daitezke, eta tira, ikusiko dugu, ea zer punturaino, basoak ari diren karbonoa baitzen, sumidroranak egiten ari ote diren, eta hor berriro eragiketak egin beharko ditugu. Beraz, ziurgabetasuna, neurtzeko zailtasunak, eta zailtasuna izango da ere benetako jarraipen bat egitea irizpide aldaketa hori dela eta hori berri txarra iruditu zait. Uste dut horregatik basogintza izango direla hurrengo eztabaidagune handia. Eta gero, krisialdia. Orain dator, krisialdi ekonomikoa. Gutako guztiok ezagutzen dugu norbait, familian edo gu geu izan gaitezke goera oso zailan gaudenak, baina klimarentzat krisialdiak gauza positiboa izan da. Aukera bat eman digu. Orain, gai baldin bagara, baliatzeko daukagun aukera, egitura ekonomiko asko galduko direlako, baina gu gai baldin bagara, egoera hau baliatzeko, eta ulertzen badugu ez dela beharrezkoa, eta ez dela desiragarria mundu zahar hori berreraikitzea erregai fosiletan oinarritzen zena, baizik eta horren ordez ulertzen badugu gizarte berri bat, ekoizteko modu berri bat, modu jasangarriago bat sor dezakegula, orduan ikusiko dugu aukera bat dugula. Eta Europar Batasunak badu susperraldirako neurri sorta handia. Estatukideek ere beraien neurri sorta individualak dituzte. Beraz, ari gara inoiz baina gehiago inbertitzen krisialdiaren susperraldi hori bultzatzeko.
Eta lortzen badugu funts horiek ongi erabiltzea, orduan trantsizioa azkartu egin dezakegu. Eta horrexegatik dira garrantzitsuak irizpideak. Badugulako, susperraldirako, erresilientziarako neurri sorta, eta honi guztiari esker lortu dugu funtsen 30% gastatzea klimarekin lotutako gaietan, baina noski zeintzuk dira ingurumenarekin lotutako gaiak, ikatz garbiaz, gauzak entzun ditugu, baina zer da hori benetan existitzen alda, ez dut uste. Beraz, kontu zibili behar gara, irizpideekin, lobby asko ari direlako benetan lan handia egiten, dira ere haragien industrietakoak, erregai fosiletako industrietakoak ere, eta ahotsak benetan ozen hitz egiten dute, haien ahotsek Europako Parlamentuan kontaktuak dituzte eta eragin handia izan dezakete politiketan, gizarte zibile, gobernuz kanpoko erakundeen mugimendu ekologistek ez dituzte aukera berberak, ez dituztelako baliabide berbera, beraz hor borroka handia dago. Baina, nik uste, eta ikusten dudanean egoera, nik uste aukera baten aurrean gaudela. Esango nuke, nolabaiteko erabaki politiko batzuk jarri dizkigutela aurrean, eta guk politikari garen heinean onartu egin dugu badagoela krisialdi klimatiko bat. Eta horrek aukera bat ematen digu beste hainbeste erabaki politiko hartzeko. Norabidea aldatzeko. Eta horrek parlamentuko mapa eraldatuko du. Orain, klimak talde politikoak banandu egiten dituelako, aldendu egiten dituelako. Beraz, orain, ezin ditugu gehiengo zahar horiek kontuan izan. Ezin ditugu aipatu eskuineko eta ezkerreko alderdiak. Ez, orain gehiengoak gaiaren araberakoak izan beharko dira, gai zehatzaren araberakoak. Beraz, pixka bat irekiera bat gertatu da eszenarioan, aliantza berriak sor daitezke lehen pentsa ezinak ziren gehiengoak lor ditzakegu. Gaur egun, aukera dugu lerroen artean irakurtzeko eta lerroen arteko irtenbidea bilatzeko. Beraz, hor aukera handia dugu ere. Eta amaitzeko, arazorik handiena, nik ikusten dudana, da, badaudela proposamenak lurren erabilerarako, basoetarako, biodibertsitaterako, emisioen helburuetarako, hori guztian mahai gainean dago. Eta aukera dugu erabaki zuzenen alde borrokatzeko. Zer falta zaigu? Proposamenak bermatzeko diru fluxuak, fluxu ekonomikoak bideratuta egon daitezen honi guztiari laguntzeko. Lehen esan dut, krisialdian Europar Batasunak milaka milioi euro inbertitu ditu erregai fosilen sektorean lan egiten dituzten enpresetan. Atzo irakurri nuen, adibidez, hegazkinen sektoreari buruz, 20 milioi euro, baina gehiago inbertitu dira sektoreari laguntzeko. Baina beste sektore jasangarriago batzuk ordea ez dute jasoinolako funtsik, adibidez, trenbideek. Nola da posible? Duela 20 urte, ni gazte nintzela, nik interraila erabiltzen nuen, Europan zehar, bidaiatzeko, eta nola da posible duela 20 urte lotura hobeak izatea orain baino, trenek. Europa zari naiz gainera, Europa barroko bidaiez. Silvia, barkatu idazu. Silvia. Ui. Inbertsioak egin behar ditugu, bermatu egin behar ditugu, ezin dira norabideak aldatu. Barkatu, baina beste ahotsak sartzen ari zaizkigu. Zergatik inbertitzen dugu orain gas naturalean? Beraz, erabaki hauek alderdi politikoek hartzen dituzte, askotan eskuindarrek, populistek. Hasta 55. Eta zentzu horretan barkatu, baina beste ahotsak sartzen zaizkigu eta ez diogu ondo entzuten.
hizlariari. Egin behar duguna da hartu diru hau eta ongi bideratu norabide egokian. Orduan dena merkeagoa eta errazagoa izango litzatekelako. Gaur egun dirua xahutzen ari gara. Eta horrekin amaituko dut, eskerrik asko. Okay, Silvia, thank you very much. Eskerrik asko, Silvia Modik. Ordutegiarekiko pixka bat berandu goaz, baina nik uste pena merezi izan duela, entzun ditugu kontu interesgarri pilo bat, 4 ponente izan dira, 3 izan bali badira ere, panel honetakoak, eta oraintxe bertan iraitzen nugenik egon nahi zure buruan, zure papera orain da, hemen esan denaren inguruko, laburunpen edo idea nagusien entresaka bat egitea, beraz, pozik nago zuk egin behar izatea, zer esaten diguzun, eta eztabaidari laburrean baldin bada ere, bide ematen diogu. Eskerrik asko, Mikel, saiatuko naiz pixkat josten, egia esan horra hainbeste ideia desberdin eta hainleku desberdinetatik egin dira, pixkat ez josle edo josten saiatzeko ariketa bat egingo dut. Eskerrik asko Niki, Luisi, Emiliori eta Silviari, eta Emilio botatako ideia bat hartuko dut, terminologiaren ambiguotasunarena, eta pixkat Silviak borobiltze zuen krisiaren termino horrekin, ez da? Krisia bera ere ze termino, askotan poliederrikoak dira, ez hitze gauza asko esan dezakete. Berez etimologikoki austura esan nahi du, ez da? Austura bat, austura, baina baita azterketarako edo analisirako austura horiek aukera ematen dutela azterketak edo analisiak egiteko, ez da? Krisi hitzetik datorra da biez kritika hitza ere bai, ez da? Zerbait aztertzea, baina beti ere epai bat ematea denean, ez da? Posizio bat edo kokapen bat eskatzen duela. Eta Silviak esate zuen ere irizpideak garbi izatea oso garrantzitsua dela, ez da? Termino berdinetatik datorra da biez kriterioak, ez da? Kriterioak garbi izan behar direla, autuak hartuko badira edo egiteko. Zentzu horretan ala ere krisiaren mantra bat ez dakit ezote den bihurtu askotan instituzioetatik ere badena justifikatzeko, ez da, edo dena justifikarria izan daitekela edo ikusteko, eta egia esan asko gustatu zait pixka panel hontan parte hartu duzuenok, ikuspegi desberdinetatik egin duzuelako eta osagarriak iruditze zaizkidelako, kasualitatez nik abiatzea eta nik abiatzea pixkat gaurko hau estatu batuetako begirada honetatik Europaruntza begira, eta ere gustatu zaitez Emiliok ere kokatzen zuelako New Dealaren kontzeptu hori, ez da mendebaldean azkenean ere politika edo iturri antzekoetatik edo eraten ote dugun eta planak eta proiektuak ere askotan antzera ikusten ezote ditugun. Baina militarrak aipatu dira, transnazionalak aipatu dira, eta ikusten ari garen biraje honetan papel oso garrantzitsua betetzen ari diren botere faktikoak aipatu ditu Nikek, ez da, nik uste dut hori dana ezinbestekoa dela kontutan hartzea heriotzaren politikak nagusi diren garai honetan, ez da, eta biziraupenaren ideia hau. Segurtasunarena, ez, azkenengo hamarkada hauetan behin da berriro agertzen diren hitzak dira, baina garbi ikusten duguna da segurtasun edo bizkat nikek esate zuen bide honetatik segurtasun guzti honetan azkenean status quo hori mantentzeko ideia hori dagoela, ez da? Eta bizkat gauza guztietan eta iaia politika neoliberal guztietan bezala inpakturik handiena zaurgarriek izango dutela edo zein aldaketetan eta hau aintzat hartzearen garrantzia, ez da? Pixkat Emiliok heldu dio, pixkat Europarako gerturapenari eta gustatu zait zer egiten ote den sute garaian, ez da? Que hacerren caso de incendio, ez? Pelikula aleman bat etorri zait burura, ez da? Horrere autuak egin behar direlako, ez? Alde batera edo bestera. Asko gustatu zait, 150 urte hauetan izan diren, ez dakit, erreforma eta iraultza edo behar badani mugimendu feministatik natorrelako, baina ez da bai askotan errepikatu egiten direla iruditzen zait, ez da? Eraldaketa nola nondik ematen dugun, ez da? Ea kale mugimendutik, herri mugimendutik eta pixkat oposizio eta konfrontazio zuzenetik edo politikak eta ekintza konkretuak egitea dagoen leku horretatik, ezta? Eta adibidez Emiliok osagarritasun horren inguruan hitz egite zuen antropologia ikuspegiaren, antropologaren ikuspegiaren ikuste dut badagoela pixkat honetan eta herri mugimenduetan aritutakoarena, ezta? Gustatu zait, arriskuak hartu egin beharko direla eta behar bada, indarkorrelazioak edo noruntza joazen, alde batera edo bestera eraman
eramateko aukera edo indarra egon daitekela, ez da, eta pixkat bien arteko ideia hori, ez, egia esan posibilismoa eta apurketaren arteko irakurketa hori nola iruditzen zaidan ezkerretik beste hildo askotan ere eman daitekela, bueno, egia esan oso interesgarria. Eta interesgarria baita, ostean Luis Gonzálezek pixkat bi aukeren osagarritasun hori ez baian jarri izana, ez da? Eta benetan, New Green Dealaren edo itun berri honen eta paktu honen atzean, azkundea dagoela, ez? Beste, emisio edo doitze ariketa bat izan daitekela, baina hemen benetan negoziatu beharra dagoena desazkunde bat dela, ez? Ez dela inundik inora ezin dela planteatu azkundearen terminotan, eta, ikuspegi fisiko eta berriztagarrien garrantzia azpimarratuta, baina hauen batez ere mugak maigainean jarrita, eta honek politikoki izan dezaken. Hala ere pixka maigainean jartzen zuen, ez da urgentziaren ideia, ez dagoela denborari, 80. hamarkadan behar bada, eta beste paktu batzuk, eta beste kolapso batzuk eman zireneko zera horretatik, urtetxo batzuk pasa diren honetan, denbora justu dagoela, ez da. Eta horri ideia, hori da, transizio ordenatua edo desordenatua izango den, eta berandu gabiltzan honetan, seguruenera berandu horretan, ez? Komplexutasunaren ideia, nik uste dut pixkat postkapitalismoa, post-neoliberalismoa edo ze postetan gauden, baina komplexutasuna dela pixkat aukerak, ez? Arriskuak eta aukerak, komplexutasunak ezaugarrituko dituela datozen urteak, hegemonia hitz egiten zuen Emiliok, eta Luisek berriz hegemonia txiki askoz, ez? Lokaltasunaz, lokalizatutako hegemonia hitz egiten zuen, hor pixka burujabetzaren ideia ere pixka sartuko nuke behar bada hemengo ikuspegitik, ez da? Eta gero Silviaren ikuspegi asko gustatu zait, politika egintzen ari zareten ikuspegitik egiten delako, ez da, herri ordezkari zareten enean, eta dagokizuenean instituzioetan eta ulertze, gainera zuetako asko, gainera herri mugimenduetatik eta joandakoak zarete, eta askotan pixka rol hori, ez da, benetan aukera bat bezala hartu edo pixkat hori, ez, gustatu zait irakurketarena. Nire harridurarako egia esaten badizuet pixkat kopuruak, gustatu zait kopurutara ekartzea, ze oso okerrezpanago Green Dealean negoziatzen ari diren kopuruak Europar Batasunean inoiz negoziatu diren handienak dira. Eta horrek esan nahi du bere horretan instituzioarentzat ze garrantzi maila duen, ez? Era berean, eta pixkat iste aldera, baina galdera botako nuke, ea adibidez Europako, pixkat nikek botatzen zuen transnazional horiek eta lobby ekonomiko horiek aber ze posizio hartu duten Europa mailan, ez da, legedia hauekin. Esate zuen Silviak, ez, legea, Europar legea loteslea izango dela, eta hori hor, baldintzatzea, berau baldintzatzea, eta hor eragina izatea garrantzitsua izango dela, baina niri galdera hori sortzen zait, ez da, kontraesan horretan, ez da, nola liteken orain arte inbertsio handienak jaso izan dituzten sektoreak, izango direla rekonbersionen diruak ere jasoko dituztenak, ez da? Izan erregai fosiletan eraldaketa egin behar bada, erregai fosiletan inbertitu beharko da enpresa horietan, ez? Orduan, kontraesan edo paradoja horiek kuriosoak egite zaizkit, eta berdin, Europar Batasuna izan denean agroekologia edo ez, agroekologia ez barkatu, Europa guztiz homogeneizatu duen politikak azkenean bultzatu dituena justu izatea orain atzera buelta datorrena eta markadatan hori dena guztiz aldatu behar dela esango duena, ez? Kezkatzen hau pixkat COVID-aren zera guztionetan bezala herritarron arduraren gain jausiko ote den, erantzunkizunak edo ardura dituztenak erantzunkizunak ez betetzearen zeinen bizkar jausiko den, ez? Orduan, hoxe ez dakite, pixkat mugitu zaizkidan ideiak, baina, eskerrik asko egia esan asko gozatu duzu ideno entzuten. Eskerrik asko Iraitz, lan zaila, baina nik uste borobildu duzula, eta gaina denbora gutxian, denboraz larri xamar gabiltza, laurden gutxitan amaitu behar genuen, baina baimena eman didate, luze joan denez eta lau zeudenez, pixka bat 10 minutu gehiago edo luzatzeko, eta ja zuzenean galderetaraz, iritsi dira galdera desberdin eta batzuk potoloak esango nuke, eta ponentei galderak luzatuko dizkiegu. Nik eskatuko nizueke, nik, Emilio, Luis eta Silvia ea modu sintetikoan erantzun dezakezuen bestela galdera oso gutxi egiteko aukera izango dugu. Hasiko gara, Nick Buxtoni egindako galdera bat, Amadeusek egiten du, eta gaztelera dator, holara botako dut. ¿Cuál crees que puede ser el papel de los movimientos? Zure ustez, nazioarteko mugimendu sozialek XR
adibidez aldaketa sistemiko globalean, eta agian horrek eragotzi dezake, kolapso zivilizatorioa? Si entiendo bien, creo que los movimientos están Egia esango nuke mugimenduak daudela hain zuzen ere irtenbidearen erdingundean, ni Green Dealari dagokionez eszenarioa aldatzen ari direlako eta baita ere eskura ditugun aukerak. Eta hori oso garrantzitsua da. Luisek esan du, badaukagu denboraren arazoa, badaukagu ere indar faltaren arazoa, aldaketa errotiko horiek egin ahal izateko, baina mugimenduak ere eztabaida eraldatzen ari dira eta hemen Estatu Batuetan Green New Dealak askorako eman du izan ere balio izan duelako merkatuaren magiaren ideia hori suntsitzeko, uste zutelako merkatuak alda zezakela edo irtenbide bat eman ziezaiokela larrialdi klimatikoari. Beraz, orain eztabaida da nola sartu desazkunda bezalako ideiak eztabaida horretan, nola eraiki behar ditugun sareak egitura. Beraz, fluxu handiko mundu batean, gabiltza orain eta mugimendu sozialak zentzu horretan motorrak dira eragina izan dezaketelako guk orain behar dugun edo egin behar dugun zer egin honetan ziurgabetasun eta eskerrik asko, Nik. arrisku handiak. Baditute pare bat galdera, Silvia Modigentzako, biak batera ingo dizkitzut eta laburrean erantzun alduzun. Alde batetik, enba nekazal sindikatutik dator, eta nolabaiteko kexu bat edo adierazi digute, esan ez zure diskurtsuan nolabait ere lehen sektoreak edo ingurumenaren alde egiten duen lana ez dela islatu, baizik eta kontrakoa bezala irudikatu dela, eta hor nolabaiteko keja bat zuten, eta dagoeneko nahiko zanpatu eta atomizatua dagoen sektore bat dela, eta agian beste mezu bat ere helarazi beharko litzaiokela edo zitzaiola sektore honi. Alde batetik eta beste alde batetik, Unzalu Salterainek esaten digu Silviarentzako galdera baita ere, baserritik platerera, hau da, from farm to fork estrategia, ez dela perfektua, baina ea zure iritzian ekoizpen ereduan ezartzen dituen hainbat irizpide, hau da, fertilizanteen inguruan, fitosanitarioen erabileraren inguruan, eta bar, hauen murrizketek ea zabaltzen duten ekoizpen sistema eraldatzeko abia puntu bat, bereziki transizio bide bati ekiteko. Bi galderoiek zuretzako, Silvia. Eskerrik asko, lehenengo sektoreari dagokionez, nik esango nuke nekazariek ezagutza dutela, nahia dutela eta bitartekoak dituztela aldaketa bat lortzeko. Arazoa da, ez dagoela indarrik horren alde oraindik pak berriak ez ditu kontuan hartzen. Neurri horiek batez ere nekazari txikienei laguntzen dietenak. Eta noski, handiei mesede egiten zaie, txikienen bizkar beti bezala. Beraz, ez gaitezen hainbeste gelditu kantitaren kontuarekin. Jar dezagun arreta kalitatean entzun diezaiegun nekazariei beraiek ezagutza dutelako entzun egin behar ditugu. Eta bigarren galdera, ez dakit ongi ulertu dudan, baina bai batzuetan ahaztu egiten dugula biodibertsitatea, ez da balore bat edo balio bat bere horretan, ezinbestekoa da gainera klima aldaketaren aurka. Zenbat eta handiagoa izan biodibertsitatea, orduan eta hobea emaitza. Beraz, dibertsitateari dagokionez, orain COVID-aren krisialdiaren ondorioz ere, ikusi dugu asko murrizten ari garela biodibertsitatea. Eta horregatik, harrigarria iruditzen zait,
milioiekin finantzatu izana, adibidez, enpresa petroleroak, baina ez egotea milioiak biodibertsitatea babesteko, edo lehenengo sektoreaz bizi diren pertsonei laguntzeko. Ez diegu laguntzen gauza jasangarritasunez esaten, ez dakit erantzun dizudan. Bueno, eskerrik asko berriro ere Silvia, demora oso gutxirekin, hemen Anderixo Gorria galdetzen du denentzako, baina nik eskatuko nieke Luis eta Emiliori erantzuteko, ze galdera Green New Deal terminoaren inguruan da, y dice así la pregunta, ¿cómo acabamos con el colonialismo y con la explotación de recursos con el Green New Deal? Y bueno, se responde, pero quiere saber vuestra opinión, ¿no? También opina que el Green New Deal no acaba con el extractivismo, no acaba con la destrucción de la biodiversidad, ni con la degradación de los ecosistemas. Handeaketarekin, eta emisioi dagokienez galdetzen du, zertarako balio aldu? Galdera hori duzue, Luis, Emilio, ez dakit teknikariek dioten bezala erantzungo diozue, baina labur, mesedez. Ez zaigu iritsi audioa, mesedez, zerpikatuko duzu? Ez dugu entzun galdera. Bai, noski. Hau da galdera. Nola erabili Green New Deal, kolonialismoa eta baliabideen ustiapenarekin amaitzeko. Eta aipatzen du ere, erauzketarekin, biodibertsitateen handiatzarekin, ez duela irtenbiderik proposatzen. Galdetzen dute ere berotegi efektuen inguruan. Bai, oso labur, seguru Emiliok xietasun handiago hitz egin nahi duela. Emisioi dagokienez, segun eta zer Green New Dealez hitz egiten dugu, Green Growth horrek emisioak handituko lituzke, 2030 bitartean, eta eszenario hori benetan txarra izango litzateke ingurumenaren ikuspegitik. Helburua murriztea baita, Emiliok, nik eta beste batzuek bideratzen genuen Green New Dealaren bidez, erantzun sendoa ematen genuen, ikuspegiak uztartuz, naiz eta ez den beharra dinakoa, oraingo beharrei dagokienez, benetan konplexua baitira. Beraz, segun eta zer Green New Deal ikusten dugu, batzuek bai, gelditzen dituztela emisioak, baina badirudi bat ere ez dela nahikoa. Bai, pixka bat Luisek esandakoaren aritik Green New Deal motaren araberakoa izango da, eta ez baldin badugu nahi estraktibismoaren barra libre bat izatea, horretarako iraultza kultural bat beharko dugu, aldaketa politiko bat gerta dadin, desazkundearen alde egin dezagun, han eta hemen. Eta labur, ñabardura bat, Luisek esandakoari buruz, nik oroar bat egiten dut, Luisek planteatzen duen diagnostikoarekin, baina iruditzen zait, eztabaidaren puntu batela ulertzea ez dela bakarrik planeta muga dituena, egitura soziale, gure antropologiak ere mugak ditu. Eta beraz, oso zaila da irudikatzea aldaketa politikoak gure gizarteak erabat plastikoak diren egiturak balira bezala ulertu da. Hori ez da horrela, ezin dira gauetik egunera aldatu. Eta horrela, Luisek ere aipatzen duenean gauza berriak gerta daitezkeela, espero dut horrela izatea, baina niri iruditzen zait tentu zaritu bergarela gizartari dagokionez, eta kontuan izan beharko dugula zer gertatuen azken 50-60 urteetan. Vale. Luis, o sea, Emilio, no sé si, ya que estás... Bai, Emilio, hor zaudenez, Joseba Barriolak azken galdera batekin nahi dizu, galdetzen du ea klima aldaketa hor baldin badago, eta emisioen murrizketa ez bada gertatuko, edo ez badira geldituko, kolapsoa dagoeneko hasi bada herrialde pobreenetan, eta gerturatzen ari bada herrialde garatuetara, zergatik ez aipatu dagoeneko hor ikusten ari baikara. Ez dakit telegramaren bat, esan dezakezu, egitzazu tweet bat.
Bai, noski aipa daitekela, baina uste dut horrekin ez dela nahikoa. Politika ez delako aipatzea, baizik eta eraikitzea, nahiak eraikitzea eta ezartzea. Beraz, aipatze lan horretan geratzen bagara ez dugu lortuko. Beraz, aipatu beharko dugu, baina baita ere aldaketarako horizonteak ezarri beharko ditugu. Horrela aldaketa politikoa gerta daitezen eta kolepsoa gerta ez dadin. Eta berriro diot, gertatzen bada ez da bakarra izango, asko egongo dira, eta mingarriena da, batzuek besteren bizkar kolapsatuko dutela. Vale, muchas gracias. Eskerrik asko. Emilio, Luis eta Silvia, zuen hitzaldiak entzuta, zuen ekarpenak Nola borobilduko entzunda. zenuke hau edo, zuk ere hau, saio hau isteko ere... Ez postuna begia esan pixkat azkena kolonitatearen inguruan eta hitz egitea, ez da, ze askotan Europak hau du lideratu nahi du, ez? Europa jarri nahi du bere burua, baina Europak ezin du ahaztu, Europa dela zerbait beste guztia zapaltzen ditugulako eta estraktibismo horretan oinarritzen delako, ez? Eta dekolonitatearen kontzeptua adibidez feminismotatik eta asko lantzen ari garela eta asko mugitzen ari dela behintzat gure baitan, ez? Eta gainera herri burujabe bat izan nahi dugun bide horretan, herri burujabe bat izan nahiko genuke, baina ez orain arteko kolonialismo guzti hauek erreproduzitzen, ez? Orduan edo eztabaida honetan ikuspegi hau ere sartzen da edo bestela ere erren egongo da, ez da? Bestekiko dugun arduratik ere egin behar direlako politikak definitu. Vale, Horrela gure bilduko nuke. Maira, politia nire ustez, hementxe utziko dugu, denboraz gaindi gabiltza, hemen bukatzen da 3. panela, eta orain atseden txiki bat hartuko dugu, ponenteak eta bere lekua har dezaten, eta ez ahaztu 6:04 berriro ere 4. panelari ekingo diegula Europar Batasuneko eta Europar hainbat herrialdetako klimapolitiken inguruan hitz egiteko. Eskerrik asko.